Neupe bizar ikurrine eskeikot balkoi honetan. Pentsa dezakegu ikurrina txikia dela, baina sentimentu handikoa. Lagungarria dut ikurrina hau eta zintza hau legebiltzarrean hasi nintzanetik. 10 urte negaz maletan, bidai guztietan eta kilometro guztietan ibili dira, baina beti Euskadira eta bihar hemen Bermeon izango da. Animezu be zure balkoien ikurrina ipintzen.